Horren errege bidie, ba, claro, errepidiak enji eta bar, ba, bengozan hortik erditxi, zatitxo horien jau, ba, leku honetan eukitxoko aukera danak. Eusen aztarnak borra bitzen ditugu, ero metatu berutza. Baina, zati hau bizita gara, 500 metro di bizita gara, 500 euro, eh? Ba, zertan lan eltzen da? Burdin etxeko. Eta, bilatzen dugu zin, da hemen izau ikata bat, uste oso txapatxo bat, horren gainen hori da, arantzari dut dira hemen, bat, zeta hori de, da bin balurra, horren ezte sakon, horren ezte, eta gero eta korretik egin. Gerora, ja, industrializazio zera jenerala, garraiatu itxezabe, haigin. Ordu arte, erudute zabe, azizien erudeten, bidez. Eta zoien, zantzilarreti, zantzilarreti, loroa, lorotik, zaburdi, zaburdi. Baina, bueno, bazaren lan txapurra, ba. Eta hau da, erdibirien gehatzezan arrixa, esalainona, ikusten dugun durgorrixa da honen zatixa, dako burni zatixo bat, jau, esetik. Gainien puntan.
dakit. Sí, hombre. Lehenengo koaldia, turista. Ayer.